Pasionaria. Bere bizitza. Testuak Alberto Bargos Cuco. Edizio honetakoa, Ediciones Beta 3 Milenio, S.M. 2023. Sarrera. Nor izan zen pasionaria? Dolores Ibarruri Gómez pasionaria, Gallarta herrian jaio zen 1885. Bere familia mehatzaria izan zen. Gaztetan, irakasle ikasketak egin nahi izan zituen, baina etxean ez zeukaten behar beste diru. Zerbitzari lanetan ibili ondoren, Julian Ruiz gabinarekin ezkondu zen. Senarra mehatzaria eta sozialista amorratua zen. Hasieran, zoriontsuak izan ziren pobrezia gorrian bizi baziren ere. Laster seme alabak jaiotzen hasi ziren, guztira 6 izan zituzten. Dolores sozialismoari buruzko liburuak eta manifestuak irakurtzen aritu zen. Hau zela eta beste mundu bidezkoago bat posible zela konturatu zen. Apurka-apurka, buruan sartu zitzaion mundua alda zitekeen ideia, xedea lortzeko komunista bihurtu zen eta egunkarietan idazten hasi zen. Bere lehen artikulua aste zaindu batean argitaratu zuen eta pasionaria ez izenez sinatu zuen. Politika munduan sartu zen eta bigarren errepublikan diputatua izatera heldu zen, baina 1936an gerra zibila hasi zen. Errepublikako milizianoen alde borrokatu zuen, azkenean Franco generalaren faxistek gerra irabazi zuten. Horregatik, pasionaria erbesteratua izan zen, hau da, bere herrialdetik alde egin behar izan zuen. Eta batez ere, Sobietar Errepublika Sozialisten batasunean egon zen. Han zegoela, Espainiako alderdi komunistako buru aukeratu zuten. Franco hil zenean, pasionariak bere herrira itzultzea lortu zuen. Demokrazia berbiztu zen berriro. Diputatu hautatua izan zen, mitin askotan ibili zen eta etengabe idazten jarraitu zuen. Bizitzan zehar, 100 artikulu eta hainbat liburu idatzi zituen. El único camino, autobiografia en la lucha edo memorias de pasionaria besteak beste. 1989an, 93 urte zituela hil zen. Lehen atala, familia eta herria. Sample complete. Ready to continue?